txikitatik izan dudan ametsa da kirolarekin lotuta egotea. 27 urte ditut, 13 urte nituenetik futbolan aritu naiz, eta hori guain gehiena hori da praktikatzen dudana. Kirola txiki-txikitatik praktikatzet eta egia esan lotura nahiko estua dakat. Niretzat bizitzaren ardatzetako bada. Inoiz enuan pentsauko Joko Olimpiko batzetara joango nintzala eta gutxio lanera. Hombre, beti izan da kirolari ikuspegitik ametsa bezala enfokauta, ez? Eta ikustezunean horren helburu horta ezin zela iritsi, ikustezu oso zaila da holako evento batera jutia, suposatzen diruakin eta holako gasto bat itea, azkenean kanpoko turista bezala. Nik kazetaria izan da ez horrelako aukera bat izatea ez, eta gainera Riotik nire afizioa eta ofizioa den lan hori egitea izugarria da niretzat. Ze espero deten, egia esan, buruan dakasun ideia fantastiko edo goren horren kutsatzia horrekin, eta kirol goreneko maila hortako ekimen honekin gozatu eta disfruta balik eta gehien. Eta gainera, horren inguruko bizipenak kontatzeko aukera izaten badezu, kriston aukera. Ekitaldia handi bat espero dut, kirola leku danetan, eta pinin bat ambiente politxa baita ez, kirol zaletasuna beste askoekin konpartitzeko aukera edukiko du, eta horri jarraipen bat itxia, eta bat euskal kirolari jarraipen bat itxia, nik uste aukera politxa dela. Orduan ustez beste ikuspuntu bat edukiko dutela Joko Paralimpikoek, alderdi humanago bat edo izango dela, eta horrek ere berezitasun bat emango diola gure esperientziari. Joko Olimpikoak zer diren, ez? Espiritu hori bertatik bertara ezagutzeko aukera emate hutsa bikaina iruditzen zait. Nire gisako beste 7 gazterentzat esperientzia aztezina izango da, Bad Teamek eta gazte aukerak emango diguten hau, eta benetan oso eskertuta nago baini eta baita nire kideak ere.